postua nabaritzen da talde aldaketak ondo indizula. Kaixo, Jorge, eskerrik asko. Nola junda? Ongi joan da, bai. Jo, kriston eguna izan dugu eguzki pilo bat eta azkenan ongi, bigarren egin du. Alainekin esan dugu, txakurreguna eta txakurrenak irabazio, baina bigarren ere nahiko txakurtxo da. Bueno, bera, baino pixka gutxi baina bai. Azkeneko kilometro baietan, teknika indarra baino izan da. Bai, hor, genuen repetxo bat hor bukaeran da saiatu egin gara, baina hanka gabe geratu gara eta gero bakurban lehenago sartu da. Eta bueno, metan erori egin da gaixoa, baina irabazi egin du, así que zorionak egon kontztu. Zure sentsazioak oso onak dira orain? Bai, fuerte gaude eta konten, ekipoekin baita, asko lagundu digutela eta hor karrera selekzionatzen portu gorren da konten. Zorionak. Eskerrik asko.